Bale, aukeraketa izan zen, ja laugarren urtea, aurkezten nintzela, eta aukeraketa izan zen Jaizkibel konpainiako asambladan, urterako asambladan, aurkeztu nintzen ni, zean neon, nire amarekin eta nahiarekin, eta zozketa izaten da gure konpainian, beste neska bate bai aurkeztu zen, eta zozketan tokatu izan eri, eta horrela. Prestaketak gehien bat lehenengo gauza, trajea, botak, banda eta horrelako gauzak. Eta orduan hasieratikan ja Irunen alardea antolatzen dutenekin eta kontaktuan jarri ginen, ze guk ez daukagu trajerik konpainian, orduan ara deitu genuen eta ja traje utzi ziguten, botak azkenean egin behar izan ditut neurrira, ze oso txikia daukat eta ez zegon niretzako botarik, eta gero poliki-poliki gauzak erosten edo paritzen eta horrela, eta azkenean ematen du gauza gutxi direla, baina azkenean hilabete oso hartzen dizu poliki-poliki gauzak eta egiten. Etxean oso ondo, nire etxean ez kantinerarik ez dagoen inoiz eta oso ondo. Ze gaina urtea aurkezten eta hola, gainera konpainiako kidea gera 3 behintzat, eta orduan oso ondo. Eta gero ja familian, kantineraren bat egon izan da, eta oso ondo ere bai. Aholkoa, lehenengoa disfrutatzea. Egun hori disfrutatzea, berezia dela, nahiz eta konpainian beste urtetan desfilatu izan, ezberdina dela kantinera ateratzearekin. Lasai egoteko eta disfrutatzeko. Hori da orokorrean jendeak esaten dizuna. Trajea probatzera jo nintzen kapitainarekin, nire amarekin eta lagun batekin, eta hori guk aukera ona daukagu, ze karo daude Irungo traje guztiak guretzat, niretzat bakarrik. Orduan azkenean gustora, ze beti badaukazu txaketaren bat aukeratzeko, edo gonaren bat gehiago gustatzen zaizula, edo ez. Orduan polita, baino, niri niri eguna agian egingo zait bereziagoa. Trajea probatzearena, beste pauso bat eman beharra izan zen. Familia ilusioakin bereziki ez dago inor. Bai gaude ilusionatuta, baino bereziki ez. Ze gehien bat aurkeztu izan naiz kantinera, aita nire ondoan ateratzeko, ze ez da konpainian ateratzen eta hori lortzeko egin dut kantinerarena. Orduan, ilusio berezia? Ilusioa bada, baino ez da berezia eta ez amonarik ez daukat ez da ezer, orduan, ilusioa badago familia, baino ez da horrela ezer berezirik. Bereziak edo momentu horrela konkretu honak edo, ez, uste dut orokorrean dena izango dela, ze ensaio bakoitzan adibidez, lagun ezberdinak dara mazkit ondoan, orduan ensaio bakoitza izango da ezberdina. Eta gero iraia 8 ere, urtero bezala izango da berezia. Ukiko ditu bere momentuak, segura aski, kale nagusia. Urtero izan da niretzat oso momentu berezia, kale nagusia gehien bat arratsaldean, orduan, suposatzu da urten ere izango dela. Baina seguro egongo direla beste momentu asko, agian beste urtetan ez direnak izan horrela momentu bereziak eta urten izango direnak. Orduan, disfrutatzearekin aski. Beldurra ez. Lasai nago, alde horretatik ez dut uste ezer gertatuko denik, uste dut dena ondo aterako dela, badakit inguruan jendea horretarako lanean ibiliko dela egun horretan, gehien bat lanean, eta alde horretatik ez, beldurrik ez. 8ko planaia egina hasieratik gainera. Aita egongo da ondoan, egun guztian, gero goizean egongo da lagun bat, Arantxi egongo da nire ondoan, gero Guadalupen eranaia, Aimar, Zarrena, ze Kabo Txibilito da konpainiakoa, eta karo ordan ezin du. Desfilean zehar ezin du, orduan Guadalupen bakarrik, eta arratsaldean beste anaia bainat egongo da nire ondoan. Kantinera izatea Jaizkibelen, niri espreski ezer, berezirik, ez dakit, hartzen dut konpainiako beste toki bat, ezagutzeko aukera bezala, bandera izan naizen bezala, Txibilito izan naizen bezala, kantinera, Gehiago kantinera baino, da nire aitaren ondoan desfilatzeko aukera ematen didala. Hori da niretzat garrantzitsuna, ez ni kantinera izatea edo zentrua izatea edo ez, ni aurkeztu naiz nire aitarengatik eta horregatik. Hori espero du disfrutatzea, ez kantinera izatea. Jaiei begira ondarre bitarrei, disfrutatzea, parte hartzea alduten enean eta eskatuko niena zen errespetua. Denen artean, beraiek gu denen artean kontutan hartuta herriko jaiak direla, denak disfrutatzea eta ondo pasatzea.